Eskualdeko garapen ekonomikoen aldeko apustu egingo da Lea Artibai Fundazioen sorreriagaz. Auzitegi nagusizak atzera bota dau COVID ziurtagiritzen injarraldeza luzatzia. Futbol zelaiko lanen bigarren fasi egingo da udan. Minbizira dauken umeetan erabien inguruko dokumentala eta solasaldiz eukiko dugu otsailaren 11an. Bilar fronte ahul batek bizitatuko gaitzu, baina orokorrian asteburuan giro egonkorra eta hotza espero dugu. Lea Artibaiko garapen ekonomikoa indartzeko helburua daukon erakunde barriza sortu da. Eskualdeko eragile desberdinen injarrak batuta ekingo dotzea mendik aurrera Lea Artibai Fundazioaren baitzan, eta bertan Lea Artibai eskualdeko udalerri guztizak egongo dira ordezkatuta. Lea Artibai Fundazioa esan duzuen eran sendotasun batekin jaio da, eta sendotasun hori potoloa da, eskualdearen garapen ekonomikoaren bizio integral bat daukazuela. Aukerak lortzeko behar dugun txispa bihurtu zarete, eta dudabarik bertoko barrikuntza, bertoko ekintzainetza eta jarduera industriala sustatzen dozue. Lea Artibai eskualdeko herritarren bizikalitatea eta ongizatea hobetzea. Garapen ekonomikoaren bidez. Hori da gure lana. Lea Artibai eskualdia Bizkaian kokatuko daben proiektuak. Indartzu izan behar gara Bizkaian Lea Artibai. Horretarako untzen daukagun momentu ona. Aprobetxatuen behar dugu. Oinarteko zerbitzuak mantendu eta eskualdeko garapen ekonomikoa indartzeko apostu sendua egingo da. Eskualdeko eta eskualde eskanpoko eragile publiko eta pribatuekin elkarlanian, Fundazio barrizen helburuak izango dira, bestiak beste, Lea Artibai eskualdeko sektore desberdinetako enpresa euna indartzia, enplegu planak sustatzia edo ekintzailetzia bultzatzia. EAeko justizia auzitegi nagusizak atzera bota dau COVID ziurtagiritza beste bi aste sinjarrian egoteko eskaeria. Hori holan, otsailaren batetik, ez da biharrezkoa izango ziurtagiri hau aurkeztia zerbitzu publikoak erabiltzeko. Esaterako, kiroldegira edo liburutegira sartzerako, edota erresidentziara bizitak eitzeko orduan, dagoneko ez da dokumentu hau erakutsi biharko. Momentuz, bakarrik gabeko aisialdizan eta 50 pertsonatik gorako jatetxietan izan biharko da eskura COVID ziurtagiriza. Era berian, pandemitzari aurre eitzeko beste neurrizak otsailaren 13 arte mantenduko dira. Bestiak beste, merkataritza eta ostalaritza establezimenduen itxieria ordutegiza, gehizenezbe gabeko ordubetetan izatia, eta establezimenduetan 160 aforua esartzia. Larrotegiko futbol zelaizan hobekuntza lanak aurrera egingo da uda honetan. Lanok iaz hasi zirian eta lehenengo fasian armaiak, aulkizak, argiteriza futbol zelaiza luzatu eta zabaldu eta urestapena barritzu zirian. Udan, ekainetik aurrera, egingo dan bigarren fasian alde batetik bedarraldatu, porteriza, markagailua eta aspertzoriak barriztuko dira. Bestalde, aldagelen eraikinabe barriztu ingo da, barrualdeko zein kanpoaldeko instalazioak egokitzuta. Dutxak, aldagelak, megafoniza sistemia eta argiteriza barriztuko dira bestiak beste. Lanak 3 hilabeteko iraupena izatia aurre ikusten da. Lizitazio honetara 455.000 euro bideratuko ditu udalak. Ia zeindako lanak kontuan hartuta, guztira, 2 fasetan futbol zelaizan 625.000 euro inguruko inbertsioia ingo da. Bizikleta gainean, Euskal Herritzari buelti emonda, minbizira dauken ume eta nerabiari laguntzeko eindako proiektu solidarizoa da agertxo pirata. Aspanobas elkartiaren eskutik, urtietan ziar lan handizain da minbizira dauken, umiak eta horren familizak bakarrik ez dagozela sentitzeko. Azaldu inbier, odola sartu bitzela, ezingo bala june etxera, ezingo bala june eskola, esplaire. Eskola guteko bera posiko eten da, ze lagunekin da jolastie gerantzako da, oin arte ez da benain. Bera neurtzako guntxasi da, 5 urteaz.
Agertxo birata proiektua hurbiletik ezagutzeko, otsailaren 11an arratsaldeko 7etan dokumentala eta solasaldiz jaukiko dugu ikusgarri zinearetuan. Txarrerak doainik eskuratu halko dira zineman emanaldi jasi aurretik. Zatoz eta animatu proiektua hurbiletik ezagutzen. ¿Les ha enseñado usted todo esto? Richard, estoy impresionado. Creo que podrías tener al próximo Michael Jordan. No, ¿qué dices? Tengo a los próximos 2. Cinema. El método Williams. Richard Williamsi buruzko biopika. Garai guztietako bi kirolari ezoikoenen aita. Richardek oso ikuspegi argia zuen alaben etorkizunaz, eta metodo arriskutsu eta ez oso konbentzionalez baliatuz, plan bat egin zuen Venus eta Serena Williams Kaliforniako Compton kaletatik kirolaren Olimpora eramateko tenisaren ikono bihurtuz. Poned cara de peligrosas. Tenéis que dar miedo. A ver, ¿eso es cara de peligrosas? Vale, mejor no la pongáis. Eguraldia Kito elkarteak babestuta. Gaur eguraldi argitsua eta lasai eduki dugu barriro be, baina hodei gehiagoaz. Batez be, arratzaldian ugaritsu dira. Eguneko temperaturia apur bat bajatu da atzokuen aldian. Bilar, fronte ahul batek hodei ugari eta euri pixka bat ekarriko gaitzuz. Eguerditxik aurrera, ipar eta ipar-mendebaldeko haizia bizitsu egingo da. Temperatura maksimuak nahiko bajatuko dira eta ez dabe 15 graduak pasako. Zapatuan, gehiago freskatuko dau. Zeruan, hodei ugari eukiko dugu eta euri pixka bat egingo dau, baina arratzaldian atertzera egingo dau. Gabaz, ostartiak zabalduko dira, minimoak egunen amaieran neurtuko dira. Domekan, hotzagaz jarraitzuko dugu. Zeruan, goi hodeizak eukiko duguz eta giro lehorra espero dugu. Maksimuak apur bat gora egingo dabe, baina minimuak gradu bat edo 2 bajatuko dira. Hurrengo astean, giro egonkorragaz jarraituko dugu eta temperaturak epeltzera egingo dabe. Flor Andoinen argazki honegaz agurtzen gara. Asteburuaz gozatu eta hurrengo astera arte.